Baina hobekuntzarik lortzen duten. Eta, bueno, lehenago padel surf egiten ikusi dugu Inigo, eta orain, Ibonen txanda da. Laudialdera joan zaigu, espeleologia egitera, Takomano taldearekin. Lurrazpian ere gauza derrasko daudela ikusiko dugu, begira. Hala lagunak, mendian gora gatoz, izerdik aldatan, Orozko kobazuetan gabiltza izan ere, Erreketako kobazulotan gaur espeleologia egin behar dugu, Takomano taldeko emakumeekin, guazen gora. Sartuko gara Lezeagako sistemaren barruan, Erreketako kobatik, hau da Erreketako kobaren haua, eta bueno, sistema honek eta koba honek baditu zenbait berezitasun, barruan aurkitu ditugu katapultan arribolak, historia eta kondairak ere badituen kobazuloa da, esaten dutenez, lamiak ere badaude. Ze babes neurri hartze dituzu? Bueno, kasu honetan, kobazulo honetan apenas behar da tramankulurik pasatzeko, ekarritu ditugu pixkat erakusteko zuei zelan erabiliko liratezken beharra izan ez gero, eta bueno, baina berez, oinez egin daiteken kobazulo bat, hori bai, beti ere, inok gogoa badauko inoiz kobazulo bat eiteko, argi uki dezala beti, ezin dela inoiz bakarri joan, beti 3 pertsona taldeak izaten direla honenak, beti aldalako gelditu bat laguntzen, eta beste bat laguntza eske urten. Espeleologiak fama honegia ez du, istripuak ere gertatu izan direlako, ez da? Zer esan dezakezu? Bueno, inoiz gertatzen dira istripuak, ez da, baina bada oso aktibitate segurua da, ze azkenean beti eukitzen dugu soka, eta bueno, neurriak hartuta eta beti ere materiala ondo ezagututa eta teknikak ondo ezagututa eta zuhurtziaz jokatuta beti izaten da, osea ez dago arriskurik apenas. Niri konfiantzak egin egiztit, ematen horko beltzune hortara sartzea, Ez, kezkatu, konfidantza guztiak edo beldur guztiak ontxe usatuko zaizkitzuta. Hemen gaude kobazulo barruan, ja, eta, bueno, ikus dezakegunez, uraia jaitsi da, nahiko, osea, martxoan gorago zegoen, orain berago, eta lehen bezala, Eiderrek azaldu duen bezala, arribolak ikus ditzakegu, hemen bertan daukagu bat, handienetariko bat. Hemen ikusten den beste kontu da, ezetasuna ikeragarria daula hemen, ez da? Bai, azken finean, kobazulo batean zaude, ura badaukagu, hemetik etortzen dena, eta, bueno, fresko samar, baina, gaur daukagun eguraldiarekin, hoe. Ze motatako harria da, hau? Hau, bueno, karst batean gaude, karst barru batean da gaude, eta, bueno, hau ikusten duguna, baina askoz ere handiagoa da. Erropa ere berezia behar da onerako, ez da? Bai, bueno, ez da beharrezkoa, ni hasiera batean ez neukan, osea, etxetik neukan buzo zahar bat. Ni bezala gaur, ez da? Bezala, baina, gustora nabilenez, erostea erabeki dut. Azken finean, urarekin, bustitzen zara, eta, bueno, horrela hobeto, eta gustorago. Hemen kontu zili beharko da besteak beste, argiaren bateriarekin, ez da? Bai, oso garrantzitsua da, beti ere beste pila batzuk gordeta eukitzea badazpada. Ikertu dute eta hortako altxaketa topografikoa egin dugu, eta aigia marrazten planutxuak eta eukitzeko danaren konstantzia edo datuak eukitzeko. Azkenean hemen gare karst toki batean, aretako barran ezagutzen dana, eta hor kobazulo asko dare eta denak sistema bateta lotuta daude, eta dela Leizagako sistema. Eta hau da Erreketako kobia, baina gero beste batzuk dare hori sistema horretara lotuta. Ez galtzeko markarik egiten duzue, kobazulo barruan? Normalean ez, baina gero badare kobazulo batzuk nahiko komplikatu badianak, eta igual irtenbideak eta pixka saitxoak dira, eta ikusi dugunean zaila dela hortik ateatzea, igual markatuta utzi dugu pixkat hemen daula irteera, baina ez da normalena. Ze kondaira sortu dira, kobazulo honen inguruan? Ziran esan dugun bezala, lamien inguruko kondairak, hemen ezakit entzungo dezuen, baina erreka entzuten datzetik, eta badirudi emakumeak aidiela izketan edo abesten, eta horregatik esaten zen lamiak zeudela inguru hontan. Askatasunaren semei izeneko abestian Benito Lertxundik lamien doinu liluragarriak aipatzen zituen. Uste dut, kobazulo honetan doinu horiek bilatu ditu dela, eta orain, lamiren baten atzetik noa, patxadaz, serenidadez eta pakez betetako lurpuzka honetan. Ama lurraren erraietatik, Orozkon, Ibon Gaztainazpi, Euskal Herria zuzenean. Ibilbide benetan ederra, aukera baduzue, bertara joan, Orozko aldera.